Tolosako udaletik Aranburu Jauregian Iñakiren margolanak erakusteko konbitea luzatu zitzaidanean, berehala uhartu nintzen erakusketa hori ez zela nahikoa. Iñakik bere estudio bakardadean kuadroak egiten dituen artista, baino zerbait gehiago dela pentsatzen du. Eta bestelako gauzak, hau da, kartelak, logoak, kortxos naiz fibras eduniko figurak, ilustrazioak, parte hartutako herrikaimenak, eta da, ikusgai jarri behar dituela iruditu zitzaidan ere. Baina erakusketa hori, nun. Gehiegi pentsatu gabe, erantzuna garbi nuen. Nun, hemen baino hobeto. Iñaki gazte-gaztetik da Tolosako ekinbide etxontara lotua. Abesbatza lehiaketan, Leidoren estenatokiaren atzean laguntzaile modura ibilitakoa da. Immaculade ikastetxean eskultura erakusketak antolatzen, kartelak diseinatzen, eta azkenik eskultura taldeko kidea bezala. Bestetik, erakusketa honetan, Iñakiren bihotz eta arte zati bat aurkituz gain, nik uste gure herriko azken urtetako historia zatitxo bat ere aurki dezakezela. Bea eskuzabala izan zen, denoi laguntzeko prest, hitza ezekien zertzen, beti bai esaten baizun, eta hau da pentsatu duguna. Pertsona hondiek itzal luze uzten dute, eta Iñakik utzi du mitzala hemen usten dugu paretetan. Ikusi besterik ez zenbat Tolosa, zenbat aldiz hartzen da, eta Iñaki beraren pertsona bezala artista bai, baina Tolosari lotua erabat, ezta. Esan bezala, eta Kristinak zioen ez, Aranburun artista bat erakusketa dago, bere margoak, baina hemen zerbait personalagoa ez agertzen da. Eta zerbait personalagoa horretan ikusten da zer nolako lotura zuen herri honekin eta herri honen eskaini dizkien gauza guztia. Zentzu horretan, dudalaren izenean, egin genezak gauzai txikiena zen, horren erakusle egin, eta bera oroitzeko eta omentzeko formaiko gena, azken zinen, gauza horiek mahai gainean jarri eta bere pertsona zer nolako azan erakusten zulako, erakusketa hau egiten laguntzea zan. Eta azkenen ez da bakarrik artista bat, ez da bakarrik ondo margotzen zuen pertsona bat, baizik eta izala handikoa, ez? Azkenein asko eskaini diona eta gutxinez, honen bidez, itzulera bat egin eko goinetea duletika eta Tolosako etikan. Kriston lana egin duzu, Kristina, ze... hautsa arrotzen dira arretago... Segurazki ikusten den hemen elementu bakoitzak eta kuadro bakoitzak badu bere historia eta hori dena gogora ekartzea eta errezia izango, baina mila esker. Hau denan esku jartzea dira eta denoi ikusten dira. Nire aldiz gure atletika mintzat, hoxe eta gozatu.